sasoi, zegarai. Emozioz betetako egunak. Venga, emozioz beteta, jarraituko miluzen be bai. Ole por dia, olenik ere. Venga, bai, datozen lagune lehiakideak, lehiarako momentua. Lander Xavier, Botoekine, Leire eta Katxalin. Bueno, bagabiltz danok arrotute egunotan zegingo digu. Lander Xavier arrotzeko motiboak badituzu, besteak beste... Bueno, baina betera nuen lekuan, 3. saioa. Ondo, Lander? 3. saiorako ja leku hartunde. Aurreko dana botata. Gustura eta tankiago. Ederto, Xavier, bazen helburue finaltxo bat egitea? Bai, ja pozik. Bueno, ondo, penaderekin, baina ondo. Ondo, ala ere ederto moldatu zineten, Sumendi hartien eta, Bai. Ondo. Leku arriskutsuetan ondo moldatzen zaretela erakutsita? Bueno, ikusiko da. Landerko bazulotan ere bai, xaguzarrak ikertzen. Niari nahi zure tesiari eta aurkezpenari, defentsa egunari bueltaka. Horrekoan esan izun, egin, aipatu bezala, xaguzarrai buruzko tesia, aurkezten nahi marko duzu, xaguzarrez jantzita eta zabaiti zintzilik. Hori ere polita izateke? Bai, xaguzarrez edo Batman? Bueno, baina xaguzarrez mozorratu eta egin tesia zintzilik, beraie bezala, ez? Bai, idioma. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko, bai. Zara biologoa eta ni naiz monologoa eta... Ondo. Ondo. Esan dugu, Xavier, mediku Gasteizen, espezialitatea eta ez du esan? Radiologia. Bai, esan gendun. Bai, ondo. Orain berriro esan dugu. Ondo. Ez duzu aldatu, tarte honetan, espezialitaterik? Berdin zitzen. Oso ondo. Ederto, 225 euro, momentuz. Hasi pentsatzen zer egin hemen bildutako dirutsuarekin eta ongi etorri. Amotoekin hori jotarra gurean bigarren ez? Ondo? Bai, ondo. Ni ikerketa lanak egiten aritu eta loturak ere egiten ari naiz Anboto esaterako nolatan etorri bete den ona. Zezuk Anboto egiten duzu lan Katerina enpresa batean. Bai. Zein da, Katerina Euskal enpresa hori? Parrilla izan. Euskal Parrilla. Eta parrilleroa izan genuen hemen. Bai. Saio bagarra, beraiek. Ta gu ja bi, ja... Ondo. Hori pasata. Isiguari buelta eman diogu, entzat, ez da? Hori. Ondo. Lan polita, ez da? Bai, ondo pasate dugu. Baina zu aritzen zara zerbitzari edo parrillan ere bai? Ez, ni zerbitzari. Zerbitzari, Bai, oso ondo. Bueno, pixkanaka parrillara ere gerturatu, zori bai, ez da? Ez pentsa, komplikau badu bere misterioa. Bai. Eta ekin ez zu community manager, esan dutela. Ez dakit harakatu dituzun sekula miluzeko sareak. Ez? Gomendagarria, ez? Beiratuko Lan egite dute hortan. Beiratuko Eta ikusi eta zuzenketarik edo bazenu, esan lasai. Beiratuko izunak. Gaur ze asmo, Anboto? Bueno, ber, gaur finala aiatzegean. Diru pixka bat? Hori. Leoke gaizki? Ez. Animo ba, piztu parrilla, Bai. Gure bikoten oferra, Leire eta Katxalin zen moduz neskak. Ongi. Leire, nondik zatozien? Zubitatik heldu gara. Zubitarrak. Ondo, zubietarrak, Katxalin, karo, hemen bakoitzak bere helburuak izaten ditu, baina zuen hasi izango da, leku hartu, erosegon miluzen... Bai, ongi pasatu. Hori da, lehenbeziko eguna pasatu eta... Ondo. Abertzer modu. Badakizu zer da nahu, ala ere, Katxalin? Bai, hori ala da. Egon zinaten, miluzen? Bai, ja urte kuadrilla bat pasatu da orduzte guzti, baina... Urte kuadrilla bat, bolita, hori. Eta bizitza aldatu ordutik ona? Bai. Esango dugu? Leire, bestak beste, irakasle zabiltzuen, umetxueka zabiltz? Bai. Lesakan? Aurten lesakako eskolan, bai. Eta ongi gustora, txikikin. Zemata urte? 2 urtekokin nago aurten. Gehien bat 2 urtekokin, bai. Zer erra, Leire. Adini politxena. Bai, Katxalin irakasle zaude bai? Bai, baina guain estedentzia nago. Hori da? Zaintza lanetan murgildua. Oso ondo, ederto, eskulanak gustoko? Bai. Baratzeko kontuak, irakurketak? Horrelako gauzatan ere gustora ibiltzen ez. Oso ondo, eta miluz Aski hausten diatenin. Ez da? Neskak, sorte ono, ongi etorri. Eskerrik asko. Batematek estedentzia hartu nahiko balu, honak ematen du, bizirauteko, Gaur, Erne, zakuan jokoan, 98.975 euro! Sekurakoan. Ondo. Beraz, miluze aztera doa, itxi atea. Eta zabaldu lehioa, berriz, lehioako laguna, bai. Lehioako publikoa. Barandi Arani institututik. Ondo. Hasiko gara, lanien. Eta horretarako arrasto, gure lehenko proba dator, puntuak pilatzeko usaimena beharko dugu, eta arrastoi jarraitu, lehenengo taulako lehenengoak dio, askotan soberan dagoela iruditzen zaigu. Denbora. Zeroa. Gatza. No? Denak onak. Baten bat baduzu, ziur. Laguna. Zuk ere bai, Bai. Paso. Erlojua. No? Nahiko irekia da, nahi duenean.
Kamiseta. Epa! Iradokizuna. Alkandora. Ari gara, gerturatzen. Kolore adina forma izan ditzake. Berokia. Jertxea. Oso ondo! Hori da, 70 puntu, bai. Errebotean, Erne. Ondo batzutan sobran jersie, kamisetie. Bai. Han botoekin ondo lapurtzen, ondo iasmatzen. Bai. Bigarren taulan, lehenengo arrastoak, dio, landare zein animalietan du jatorria. Ez, du jatorria. Bai? Elikagaia. Pues janaria. Gogar. Zelula. Lehen baino balio gehiago du orain. Arrasto ona. Punta? Bai? Pasa. Paso. Esnia. Zeta. Gizartea berari buruz hitz egiten ari da. Koipea. Olioa. Hori bai. Hori bai. Laurogei puntu. Hori da, bai. Ondo, hemen elkarlanien dabiltze zela ematen du, batzuk hurbildu, bestatzuk errematatu. Oliotarrek ez du asmatu, paradogikoki. Leire Katxali, no ondo puntu batzuk bilduta, eta hirugarren taulan lehenengo arrastoan, hau aurkitu dugu. Ez diegu agur esaten, gero arte baizik. Hildakoa. Bueno, baikor. Laguna. Beti lagunak, Gogoan. Dendaria. Kapa bat baino gehiago eduki ditzake. Bai? Tipula. Tipula. Ez esan agur, gero arte baizik. Baratxuria. Ilea. Batzuk agur esaten diogu, Ez zaitu inork ikusi hain lasai. Lasai orduan. Guatzia. Bai, bai. Bai, oso ondo. Laurogei puntu, ohera, bai. Oso ondo. Lander eta Xavier, ohatzean oraindik ere? Bai. Markagailu bentsat ez da esnatu. Azti du gorputza esnatzeko. Imintzio batzuk? Joazen ba. Eta hori jotarrak bestaldean, anbotoekine. Ea ba, lehenbiziko puntutxo batzuk. Denbora. Hau palaukote. Hasi. Oso ondo. Foto finish. Ez. Slow motion. Mantxua, korrika, Bai. atletismo. Kamara, heldo, bai, ondo. Kamara lenta. Bai. Bateria. Bateria. Bateria Damorra. jo. Platilla. Musikari. Perkusioa. Ondo. Bai, oso ondo. Animali bat. Zein? Txakurra. Bai. Txakurra eta bere jabia. Zer pasada? Txakurra pasa. Pixaindu. Ze txakur da? Ah. Edo nola dago txakurra? Txikia. Txakur zikina. Ez da zikina, bueno, zikina... Gaizkiu zaitzeu. Gaixo. Txakurra gaixorik. Abandonaua, txakurra Bai. abandonaua adoptatzen. Bai! Txakurra! Hartu lekue! Ondo! Berto! Ondo, Lander? Gauz, interpretazio aldetik eta asko eskatzen zuen pertsonaiak, ez da, txakur bat naiz eta gainera abandonatua. Eta, bai, eta... Kusi dugu zure begiradan hori guztia, Paineran sartu behar dugu. Ederto, Bai. ederto danok, 60 Ondo. puntu! Esan bezala, segulago maila interpretazioan gainitu daiteke ala ere, amotoekin, Hortarako zuen txanda orain. Leire eta Katxali bezaldean. Zenbat denbora? Zalantzak, Venga. pentsatu, eta hasi. Jatekoa, Bidekin aguakatea, Oso ondo. hegaztia. Usua, Oso ondo. Lo. lo, Bi persona. litera. Zer da, hau! Oso ondo! Kita!
Azkar, Kita baten. Ederto. Egazio alde guztietan dagoena, bai, egia esan. Usoak, Anbotari galdera egingo diot, bai, aguakatie zabaltzen zu eta klak. Bai, ez dakit. Nik ez dakit Irikit ez. zer egin, aguakate bat egaz. Eta gero ezurrak entzeko labanarekin horrela, Hori. kolpo eman, bai, dena dakigu zerbait. Ni ez hori oso zaila da. Bai, Azten nahi ulan. Egia esan, ekinek zer dauka? Bai, eski. Ila esan dut, honek balio du, tatuajia dakat aguakatia. Eta esan ahirik badu, edo... Bai, beste erdian ere izpak daka. Ez laranja erdia, Ez hori da. Ondo. Ba, baliogarria da, no? 60 puntu. Oso ondo. Ona! Zuzara nire aguakate erdia. Ondo. Ba, hori ere garesti dago, Beraz. Balioko ez da. Leire Katxalin, zuek aktoreta? Nahiko lan. Bueno, ikusiko gu. Gure hobe hartu lekua, Lander Xabier bestaldean. Nahiko lan, baina ezinezkoa ez da izango, Bazen. Zepora. Ikusi aukerak eta lanak banatu. Eta hasi. Zerbeza, geratu. Bale, zer? Peia jetzi. Esnea. Esnea, hori da. Liburua, irakurri. Bai, Komikia, Eserita entziklopedia. Bero? ez da liburua, ez da komikia da. Aldizkaria irakurri. Aldizkaria oso, no? Aldizkaria. Txingak. Erosi. Ez dira txingak, Arropa. Arropa poltsa laguntzen eraman. Dendara. Ez da denda bat. Pijama. Igeri gimnasioko poltsa... Ez da gimnasioa. Kiroldegikoa, ez egit, piztinakoa, lo. Udalekutan. Ez. Ba, non gaude? Etxean. Ez. Oporretara eraman... Bale, bero. Oporretara... Non gauz, leku bat. Porrak? Porrak, eta ze... Leku bat. Non? Etxean. Ez. Hotelean. Hotela? Bale. Hoteleko poltsak eraman. Ez. Hoteleko harrerakoa eta turista. Hartu lekoen. Espata. Nik ikusi nahi dut, oporretara joan da Leire zen maleta ematen ote duen. Txingak, pentsa, Hotela sartzen, azkar bezez! Egin txekina, jode! Bi, oso ondo dau, 40 puntu. Eta hainbat koitzak berarekin beharko diegu barriro, eroglifikoak datoz ateioka. Erne? Eta Lander eta Xabier, bueno, oso ondo moldatzen zari, eroglifikoekin. Xabier bai. Bai, asko. Hau talde lana da, Lander. Lehenengoa, denpora. Udan ezagutu dut. Daikak. Venga. Idan. Ez. Dain. Idan. Idan. Ez. Dan. Vale, Dani. Dan i... Danimarka. Vale. Vale. Durangoko azoka da. Dan i bat ikusten dugu eta amarka akenduta Danimarka. Oso ondo. Ondo, Xabierri jarri dio presioa, bera da ona esan ez eta azkenean. Landera, gasmatu, bai. Vale. Iritsi gara lehenengora, ia bigarrena denpora. Gasteizen ere badago. Lia. Ez? Bialia. Ez? Abi. Ez? Ez da izena, zer egiten du? Txalotu. Zer egiten du? Kantatu. Flamenkoa. Ez. Bere... Esaldiak, dio. Eroglifikotan ere biltzen dugu tra-tra adierazteko, Rosalia, eta tra bat bakarri behar dugu, bat markatuta ez dagoelako, eta tra horretan bia, tranbia. Gasteizen ere badago tranbia. Bai, izan. Azalduta eroglifikoek askero azten dute. Lehenbizikoa, bai, alere. 50 puntu, do. Tra-tra, apur bat. Ekinek asmatu du, Bai. Txaritzen, Bai. Eroglifikoak, neskak, lehenengoa denpora. Arritzazu. Bian... Mina. Euskaraz gabiltze, bi. Bieta. Bi. Ta. Vitaminak. Vale. Ondo. Slow motion, bian, minak. Bi, ta, minak, bomboiek, minak. Erto, vitaminak, vale. Vitaminak hartuta orain, bigarrena. Bigarrena denpora. Ez dut inoiz. Odola... Bai? Supere. Ez. Superman da, odola. Odola?
Odola? Nor da? Donato. Odola? Dan. Odola? Edan. Ez? Edan. Superman. Eman. Ese, Superman. Batzutan agertzen da Batman, beste batzutan agertzen da Hori da. Eman, beste batzutan agertzen da. Hemen agertzen zaiguna Eman, zen superheroi hori. Odola Eman. Bigarrenean kale, Landerrek nola ospatu den gainera, Este kale egin izana. Bueno, 50 puntu zuentzat ere. Lehia ere badago, Eskerrak laguntzuek zineten. Bai? Lehia gogorra, derto. Lehiretak etxalin? Ba, eroglifiko batzu bai, ezta? Derto. Lehenengoa, denpora. Oporretan bizitatu ditut. Badarantzuren zati? Hiru. Bamak. Bamak. Osondo? Barioaren zainu kimikoa ba eta ama batzuk behien amak. Osondo? Horreko aldi hartako apunteak eta ondo errepasatuta, Leire? Bai. Bigarren eroglifikoa denpora. Zenbatekoa izango ote da nire... Zer ikusten da? Bale? Zer ikusten da? Barruen? Platoa da. Ez, zer da? Instagram. Sare sozialak. Bai, zein? Twitter. Bale? Orduen? Nola deitzen zai horri, Twitterren? Twitch. Txio bat. Txio bat ikusten genuen, bueno, Twitterretik izera orain, baina pentsioa ikusten genuen, pentsioa, bai. Argi dago Katxalin Twitterren ibiltzen dela goiz eta gau, eta... Jota, zu! Balaik bat, zuentzat, bi ez, bat, 50 puntu, no? Eta zazpiki bat, Iaski. Oso ondo. Aipatu dizut, noizbait, elkarteko lehendakari izendatu naute? Bai, zer? Bai, zure elkartera zumbi gara? Egia da. Bitu, dako ardau botila handi bet, eta zure elkartera zumbi gara. Eta dana dago arazue. Bereziki goitik, zuzendaritzak. Dana dago arazue. Orain zu lehendakari zezara, orain bilera dakut ezin gara geratu. Hori egia da. Bai, badakitz lehendakari zezara. Esan nahi dudana, nire agintepean alokorik ez dudala baimenduko, ze Atxabaltako elkarte gastronomiko batean, honako oharra irakur daiteke euskaraz. Estalita hemen utzi behar da. Estalita, baina zer utzi, eta gazeleraz. Cubiertos, hay que depositar aquí. Egia esan gazeleraz ere ordena, ez da horrela zuzenena. Beraz, eman botoa niri, egin han ere ni lehendakari, eta alakorik ez da gertatuko. Haupa, Atxabalta, atxalo bero batzuei. Zer? Cubierto, tapata. Cubierto. Hori. Vale. Begira, beste datu bat, Iaski publikoari buruz. Lehioako gazteak, apazuek, etxalo bero bat berriz. Ondo? Batxiller bateko ikasleak. Bai. Esan didet, hauten ikasbidea nora, eta esan didet, ez daukagu ikasbidairik, eta batek egitu du. Bueno, hau da gure ikasbidaia. Ez dago gaizki. Ikasbidaian gaudela aprobetxatuz, imaginatu, hau diskoteka bada, guazen abestera. Bai? Bat, bi, ta hiru. Nor nahi du ikasbidaia hau edukita? Segura, Eta guara begiraleak, ikasbidaian. Bai. Orain txintxo, Justen begirale lanak nola egiten ditugun. Eta Lander eta Xabier ere begiraleak, eskuari begira. Easkatzen dugun, komoina jokoan, lemizikoa. Norabidea eta norantzkoa. Zer da aikidoa, xake mugimendua, edaria, arte martziala, eraberritze teknika? Arte martziala. Egin duzu sekula? Judoa? Bai. Bai, Bai, Oso Ze txarra gerriko? Ez da gizan, oso txarra nintzen. Bai, bueno, animo. Gorpuz dana behar da, judu. Bai, behar da, Ez da erreza. Komeni. Entzun hau! Eta galderak dio, zenbat kanpaika da entzun ditugu? 3, 4, 5, 6... Lau. Oso ondo. Mordo bat. Mendi hauetako zeinetan ez dago buzoia tontorrean. Belabieta, Andatza, Aizkorri, Garaluz. Tolosako menditaldeko lehendakariz jezara? Ez, eskaini zidaten, baina... Bai. Zago demorarik. Garaluzen.
Bat tolosan dago, begira. Handatza. Aizkorrin. Bela bieta da, bai. De batzuk? Lander Xavier. Ze filmetako soinu banda da. Ona, ze pelikula? Toy Story 3, Soul, Nemoren bila edo Luka. Samuel. Soul. Luka. Toy Story. Somewhere Beyond the Sea. Braztian, alegia, hor, itxasoa, Nemo, bueno. Aurrera, Lander Xavier. Nor gorpuzen zuen marrazki bizidun honek? Bilintx, txirrita, uztarri, lazkao txiki. Azkao txiki. Oso ondo, errak. Batzuk. Eskatu nahi duzue? Aurrera, ba. Nola esaten da intza, Gernikan? Garoa, laiotza, elea, itxa. Itxa. Errebotea. Elea. Laiotza. Zabitza, Sofi. Garoa. Ele. Norena da, herrien elkartasuna eskultura, Jorge Oteiza, Nestor Basterretxea, Kodobika Jauregi edo, Remigio Mendiburu. Jorge Oteiza. Remigio Mendiburu. Oso ondo. Eta askatzeko aukera. Bai? Saiatu ingo geha. Bazen ba? Agian dena aldatzen ahal da, agian nonbait biderik bada. Oso ondo! Oso ondo, komodina. Komodina! Hori jora, agoto egine, ondo! Anboto tekine bigarren eskola bezaguna izango da. Ederto, aurrekoen komodina eskolatuta, jazauenari ere usten diozuen. Honela dino, iritsiko da eguna. Paparruna jaten zuen, etxalada jaten zuen, arrozito jaten zuen. Arrozito jaten zuen? Zer jaten zuen? Karramarroa, kalabaza, txipiroia, espagetia. Txipiroia. Euskal Parrilla. Kalabaza. Bai? Espagetia. Paparruna jaten zuen, espageti jaten zuen. Zer da, lokomia? Kauko likura izango da. Bai, zer da, Ez moldaketie? dakit, bai, moldaketa bat. Kauko likura, ez da, bai. Letra. Espagetiaren Bizon. Bale. Noiz irabazi zuen lehenengo zertxelari txapelketa nagusia Maialen Lujanbiok. 2005 izan zen, 9, 13, 17. Lehenengo aldiz? 2009. R. Non sortu zen kroketa? Frantzia, Alemania, Portugal, Austria? Alemania. Kroketa gustukoena? Urdai azpikoa. Bai, ez da. Frantzian. Kroketa gustukoena? Magrana. Ba, nire bai, makailu be ondo. Ba, dana. Kroketa beti ondo. Kroketi ondo, bale. Zure bizkarra eta nire bularra, xabelean bera datorki dardara, zato zirrintzu, xuxurlatu nahi dizut. Zer egiten dute neomak taldekoek biluzik kantaren amaieran? Garrasi, irrintzi, txistu, asperen? Irrintzi. Errebotea? Garrasi. Errebotea? Asperen. Sortu dezaketena. Leioa, asperen egingo dugu. Lasai, ikasbidaian gaude.
Lander Xavier ez, askatzeko ez. Gordino ondino. Bai. Hanbotekine. Zenbat bisitari jasotzen ditu batez beste urtean Eiffel dorreak? 7 milioi, 10 milioi, 15 milioi, 20 milioi. Bai? Ba, 15 milioi. Errotea? 20. Errotea? 10. 7 zen? Ebirre bazekien, baina. Oso azkarra. Eta hanbotekin entzun hau. Ametxetako agur bat izan da, baina azkenen agur bat alare onartu behar dut, eta bueno, ez hortan nahi galanen. Nik uste momentu gogorren abintzet pasa ditu alde batetik. Zekirolari entzun dugu izketan. Aritz Erkiaga zen, Xabier Zaldua, Iker Irribarria, Aritz Irazabal. Iker Irribarria. Osondo. Ondo. Hautza esan. Te. Mikel Laboaren izarren hautsa, kantutik ateratakoa da. Jakin nahi duguna. Beste galdera bat? Bai. Brontofobia baduzu, zeri diozu, beldurra. Leku irekiei, edalantziei, zurdiei, fenomeno atmosferikoei. Edalontziei. Zurdiak. Bigarna. Fenomeno atmosferikoak. Osondo. Ondo. Eta zetxarka pasatzen dagoen jendiek. Tximistekin eta ez da, Bai. Nik euriari badiot beldur pixka bat. Bai? Niri Zu nahi gustatu. egiterik. Niri gustatu da, gata zaparra handiz hobeto. Lander, Xavier. Bai. Saiatuko gara. Bai. Bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noizbait erditu. Zuzena da? Osondo! Balen. Komodina. Lander, Xavier. Zerto. Ondo. Lehio atarrak erabat poltsiko alatuta, Lander Nik Xavier. lehioan egiten edan. Bai, ez da? Etxekoak. Jarraitzaileak. Ondo. Leire Kajalein gutxiago ezkarra izango. Hauxe zuen eskua guazen. Lagun parranderoenak esana. Bale? Ilaskik akaso, zein filmetako fotograma... Zu gehi jau. Ze filmetako fotograma da Blakiz Beltza, Sultanaren ametsa, Blakiz Beltza bi, edo Josep. Blakiz Beltza bi. Osondo neskak. Eta erre batzuk hasteko. Mikrofono daukat, bestela... Pero, bueno, bai. Nork abesten du? Abesti hau, Joe Cocker, Chris Rea, Eric Clapton, Rod Stewart... Joe Cocker. Kim Basinger. Ahí está, Bai. la pelikula. Striptease. Ondo. Ondo ari gara, segi? Esalia biluzten ari gara, nola bai? Ze produktu gastronomiko da ezaguna, Ibarran. Piperra, olioa, txokolatea, babarruna. Piperrak. Lerto. Ze honak, H. Entzun? Ostiraltxo, hiru lau trago eta Zenbat pintxo? Bi. Ostiraltxo, Hiru lau trago eta bi pintxo! Iepa! Umble, Oso ez edan gehitxo, eta hori guztia. Imun eta belok, Osondo. oso honak. Leire Kajalein, Segi. segi. Zein txakurra arraza da? Rottweilerra, bobtaila, boxerra edo border colliea. Kolia. Polita, Danape. Horrek. Bauzu etxean, txakurrik? Ez, nik ez. Izurderik? Bueno, ba. Segi. Esperat, ezin da, ez. Entzun? Zatal dut. Entzun. Ze instrumentu da? Bongoa, timbalak, arraka edo eltzagorra. Eltzagorra. Osondo. Soinu polita du. Bueno, Eskatzeko aukeran eskak. gustatu egin behar. Hau hori eta ura,
Edaririk onena iturriko ura. Ilaskik esana, bai? Ondo! Komo dina, zenta? Ondo! Eta puntu mordo bat, Ez esan ezer? A ber, nire parranda kopurura iristeko beste bizitza bat behar zu. Bai, orain momentuen zuk? Ez dakit ba, Zuk titulu zeutako zu. Bueno. Markagailuak ia titulua nork eramaten duen gaur. 270 eta komodina. Donostian, Orio 320 eta komodina. 510 eta komodina zurietan. Ba, komodinak banatu ditugu. Era egoki eta justu baten. Ia puntuekin zagertatzen den. Lander Xavier. Lehenengo errondan jakin nahi duguna da podcastak dira. Kinka asfaltoa, urpeko bombarda, Yufi, ekaitza berriketan ez gatoz Paristik hilekoa, opera prima, sortze berri bat, Mare. Berriketan. Berriaren aktualitate podcasta. Opera prima. Ulu Mediak, ekoitzia. Kinka. Berriaren hau ere. Ez gatoz Paristik. Kulturari buruzkoa. Sortze berri bat. Liburua. Fernandezen liburua da hori bai. Hilekoa. Beñat Uribe Etxeberria eta Ainhoa Vitoriaren podcasta. Lander Xavier. Yufi. Yuhi! Joan García eta ama. Bita bi. Bai? Kaixo? Asfalto. Bai, Asfaltoa. Pelikula baten izena da hori. Lander eta Xavier. Bi. Zuzen. Komodina. Oker bat. Puntuak. 0 baino beto. Mare agertu du komodinak. Lander eta Xavier. 70 punturekin planto egin edo 150 asmatzeko eta 150. Zeingo dugu. Planto. Ba, zuentzako 70 Planto. puntuak. Eta ekaitza zen lekuzkan zegoen bestea. Abesti baten izena da. Anboto ekine bigarren errondan gipuzkoarrak dira. Jose Ramon Zoroiz, Ramon Lazkano, Ramon Agirre, Ramon Saizar Vitoria, Ramon Barea, Jose Ramon Argoitia, Ramon Artola, Ramon Usantzaga, Ramon Roteta, Jose Ramon Erauzkin, Ramon García. Anboto ekine. Ramon Saizar Vitoria. Donostiarra. Idazle ezaguna. Soroiz. Legorretan jaioa. Aktorea. Ramon Agirre. Donostiarra hau ere. Galdezarreku Ramon Agirre ez da. Aktorie. Anboto ekine. Ramon Roteta. Sukaldaria, Hondarribiarra. Usandizaga. Musikagilea. Gipuzkoarra bai. Lander, Artola. Xavier. Ramon Artola. Tolosan jaiotako idazlea izan zen. Ramon Lazkano. Donostian jaioa. Musikagilea oso ondo. Leire eta Katxalin. Komodina. Komodina erabiliko dugu. Jakiteko azken gipuzkoarra taula. Jose Ramon Erauzkin. Hori da. Galtzan jaioa. 150 puntu. Eta azken errondan erabakiko dugu. Ze taldek egiten duen aurrera. Leire Katxalin zuen lasai, Hiriburuak dira. Manama, Sofia, Lima, Geneva, Bratislava, Berlin, Saab, Pristina, Toronto, Lusaka, Bukarest. Berlin. Alemaniakoa, noski. Ez utxik egin, Lander Xavier. Lima. Peru. Ez utxik egin, Anbotokine. Sofia. Nongoa? Bulgariakoa. Bulgariakoa, lasai barkatu, hori erantzu berrik ez da. Leire Katxalin. Bukarest. Erromaniakoa.
Lander Xavier. Bratislava. Eslovakian. Anboto ekine. Jordanian dago, baina ez da hiriburua. Leire Katxalin. Pristina. Kosovokoa. Lander Xavier. Manama. Bareinen. Leire Katxalin. Lusaka. Taula osatzeko aukera, erantzun honekin. Lusaka Zambiako hiriburua. Eunda berroita arguntut berriz ere. Oso ondo! Markagailuak enara ditugu 340 puntu, Landerrek eta Xavierrek. Anboto ekine 320, 710 Leirek eta Katxalinek. Hortxe izan gara ba, azken unera arte ekin da ekin, eta Anboto, baina bigarren saioan itzali da parrilla, nola bai. Baina orain arte, zer moduzko esperientzia izan da? Ondo, polita. Ondo, gusta. Gustora, egia da final batera iritsi ez eta dirurik ez dugula eramango. Ja. Baina ekin ez eramango dugu, etxera. Irribarre bat, eta... Ondo, hori beti ez ondo galdu, pasatako esperientzia. Ondo, eta Euskal Parrilletatik beste norbait ere... Bai, ni bialiko jendeak. Bidali. Eskerrik asko. Mila esker. Final aurrekoan, Jaun Andreok, Lander eta Xavier. Ez dut alarri, Bai, justu. Bai, plantona, Bai. Landerrek, Ondo. Xabuzarrak bezala, zintzinik. Ondo. Aurrera egitea lortu unarren. Leire Katxalin, zuek eroso. Uste bino hobe, bai? Ezagit aurreko miluzen ikasitako guztiak edo nabaritu diren. Urtiak dira, urtiak. Hori izango da. Bueno, urteak eta puntuak batez ere. Lander Xavier zuek erantzuten, lehenbizikoak. Ados? Hartu lekua, sogatirera goaz. Denbora. Zenbat goia sari ditu Handia filmak? 10. Ze musika tresna da Infernuko auspoa. Trikitixa. Ondo. Norri izan zen saltxaren erregina? Paso. Celia Cruz. Zein euskal hiriburutan dago euskararen etxea? Gasteizen. Bilbon. Ze zientziatan aritzen ziren Eluiarranaiak? Kimikan. Zein arte esparrutan aritzen da Juan Gorriti? Eskulturan. Ze zientziak aztertzen du hegaztien mundua? Ornitologiak. Bikain. Norri izan zen lehendakaria? Agirre. Jose Antone Agirre, bai. Zein da Txileko hiriburua? Santiago. Esaeraren arabera, zerk irauten du gutxi pobrearen etxean? Diruak. Pozak, nortzuek asmatu zuten pasta. Italiarrak. Txinatarrek, gizakiaren gorputzeko zein atal dira hortzak baino gogorragoak. Ezurrak. Nola du izena Biarritzeko Irati auzoko kontzertu areto ezagunak? Paso. Atabal, zer egiten du Nikolasek Jan eta? Edan. Jolas, zein euskal eskultorek irabazi zuen Japoniako sari imperiala? Paso. Txigidak, zein bi kolore dituzte zebrek? Txuria eta beltza. Bai. Zein da kobrea elementu kimikoaren atomo zenbakia? 39, zenbat belarri ditu tartalok? 2. Indiako zein hiriburutan dago Bollywood? Bombay. Bai, ondo? Limoiaren antzekoa, baina berdeagoa, zer da? Lima. Gipuzkoako zein herritan du Argia aldizkariak egoitza? Donostian. Lasarte horian, ze elikagairengatik da ezaguna batez ere, Idiazabal? Gazta. Noski. Uztaileko zein egunetan ospatzen da urtero Estatu Batuetan independentziaren eguna? Lauan. Nor izan zen ertzainak taldeko abeslaria? Gari. Zein da Txileko dirua? Pesoa. Non daude euskal etxe gehiago, Argentinan edo Estatu Batuetan? Argentinan. Norena da Itxosun Zarati diskoa? Paso. Deuskiz, nola du izena berdez jantzita doan bere biziko espioiak? Paso. Sam, zenbat ditu kaxarranka dantzak? 2. Lau, zein da Nafarroako bigarren hiririk populatuena? Tutera. Upa! Zein kontinentetan daude Fiji uharteak? Ozeanian. Bai. Ze abestitan edan ditu gozateik 22 garagardo? Paso. Sabeleko kalambreak ez da ezin du gehiago. Estua, bizi-bizia. Leire Katxalin bikain, baina denborak harrapatu gaitu. Denborak bakarrik.
Zemuz? Ongi. Ondo, Bai, estreinua lehenengo eguna, oso ona hori da. Azkeneko Coca-Cola. Bai. Etorri Milusen lekutxu hartu, eta horren guztamun zain egongo gara. Pabitote! Ondo! Lander eta Xavier! Ondo, ganoraz gatoz finalera. Sokatiari neurria ondo hartuta. Gogorra izan da gaurkoa, Bai. Baina aurrera berriz ere. Hiru pixkat gehiago irabazteko asmotan. Abertzakoa. Bai? Ondo bizan. Nahi duzu? Bai. Bai, nahi dugu, bai. Ba, Erne, gaur, jokoan, 98.000 Ondo! Eta eurakari dira txaloka, baina txalotzeko euren jarrera ere. Oso ondo, Ikasbidai zuek! betean, lehioatarrak, apatzuek, barandiaran institutotik, ondo, Zerto! Gobernatzeko errezak. Haue bai, Bai. momentuz behin nintzen. Lander Xavier, agintari izango zinatekete? Zegoen herrialdian? Bai. Bai. Lander bai. Ondo. Politika... Ez egia esan, hobeto Ez, pentsatzen. bai, dinot, ingurumenen aldeko politikak. Politika berdeak jarriko zen dituzke martxan. Gauzaren alde. Igual agintari ona, bitu. Xavier ez. Nik ez. Osasun publikoa eta babesteko. Ondo gozan, bai, baina. Hori da. Bueno, beste atzut, a ber. Etxekuei deialdia gurekin bat egiteko momentua, aplikazioarekin bat egingo dugu. Lander Xavier, sorte honon. Eskerrik asko. Pertsona ezagunak datoz. Zerrenda pertsona ezagunena izango da, zuek jakin beharko zenuketena da, herrialdeak gobernatu dituzten. Edo ez, denpora. Ursula von der Leyen. Rigoberta Menchú. Margaret Thatcher. Corazón Aquino. Mette Frederiksen. Susana Baca. Sanna Marin. Violeta Chamorro. Indira Gandhi. Greta Thunberg. Ada Jonas. Egiaztatu eta Zazpiakatx daude. Ez taldera guztiak. Guztiak aldatu. Guztiak aldatu? Hau bi aldiz aldatu etiz. Ez da git. Segi. Hori bai? Biakatx? Fenomeno. Erlau. Herrialdeak gobernatu dituzte. Egiaztatzeko aukera daukazue? Biakatx? Agortu dira. Denpora agurtuta. Lander Xavier urrezko galdera. Nobel saria jaso dute bik. Denbora. Hamaikakotik. Bik Nobel saria jaso dute. ¿Estamos? Bueno. Gaitziazteren abantaila. Bai. Ursula von der Leyen, oso ezaguna. Europar Batasunean agintzen du honek, baina herrialdeko agintari ez da izan. Hain zuzen. Alemaniarra, herrialderik ez du gobernatu, baina agindu bai. Europako batzordeko Hain zuzen. presidentea da. Rigoberta Menchú. Ez eremuan, zuzena. Giza eskubideen aldeko borrokalarik itxea saiatu zen. Guatemala gobernatzen, baina ez zuten hautatu.
Margaret Thatcher, bai. Burdinezko dama, Erresuma Batuko lehen ministroa, 1979-tik 1990 arte. Cory Aquino, bai. Filipinetako lehendakaria izan zen, bai? Marcos eta gero etorri zana. Karo, oso ezaguna guretzat, adin bat badakun. Aldaketa ikaragarria izan zen herrialderentzat. Mette Frederiksen, bai. Danimarkako lehen ministroa da, egun. Susana Baca ez. Peruko kantaria, folk musikan ezinbestekoa, Hego Ameriketan, kultura ministroa izan zen, baina agintari ez. Greta Thunberg, ez. Oso kezkatuta dagoen aktivista bai, agintari ez. Sanna Marin. Baiezko eremuan. Finlandiako politikaria lehen ministroa izan da, joan den urteko ekainaren 20 arte. Oso fana nintzen ni, honena? Badakizu jaiata, bai. Violeta Chamorro, Baiezko eremuan, zuzena da? Nikaragua gidatu zuen, 1990-tik 97-ra. 225 euro. Bira gaur be, eh? Bai, gustua. Indira Gandhi. Indian. Hil egin zuten hau. Ez da agintari izan? Oietxe biakatxak Gandhi Indiako lehen ministroa izan baitzen, eta Ada Jonath, Jerusalemen jaioa, Itzalandiko zientzialaria agintaria ez. 225 euro, final zoragarriak egiten Lander eta Xavier eta Urrezko galdera. 1000 euro irabazteko aukera, Nobel saria, dute bik. Ada Jonath, aukeren artean. Bai? 2009an, kimika Nobel saria jaso zuen. Lander Xavier, zer? Ez du ematen, ez da uste. Ez, Esperantza gutxi. Bai. Zalantzarik eukizie, bestien artean? Danak, bestien artean. Zakigu. Baina, bueno. 1000 euro jokoan, Mette Frederiksen, Nobel saria? Zuzena da? Rigoberta Menchuk, bakearena oso ezaguna zen hau, hau batzuek! Bale, Xavier! Zuek ere bakean egoteko moduan, €225 gehiago irabazi, eta 1000 luzen aurrera, segi horretan mikote, hau batzuek! Etxeko guzti, mila esker horregotiarre!